Telepizza lanza el triple. Ahora te llevamos donde quieras tres pizzas medianas por 7 euros cada una. El triple de Telepizza. Te las llevamos por 7 euros cada una. Telepizza. El secreto está en la masa. Bueno, beste partidu da gero. Ondorenean ere partidu asko dazkau. Eta bueno, aste hau entzat pixkala saizego. Jokalari batzuk ere rekuperazioan jarraitu. Beste batzuk gelditu. Eta nik uste darontzako ondo datorkigun aste badala. Ez, hombre, badakigu hasiera guanean bai, geldialdea eta gero, ez dala erresa, bi partidu kanpoan oso zaila ditugula, baina bueno, nik uste azken partidutako dinamika ez dela antxarra izan, aukerak ere izan ditugula, baina agian falta izan zeguna ba gola egitea, eta partidu ditan agian aurretik jarri eta erosoago jolastea, baina bueno, nik uste dinamika honetan jarretu ezkero eta lanean ba, emaitzak iritsi barra direla. Bai, badakigu azkenean jokoak ba konfiantza, morala eman dezakela, baina azkenean hemen importanteena dena puntua dira eta askotan ezain ondo jolastu harren ere ba partidak irabaztea eta edo puntuatzea izaten da positiboa, ez? Azken bi partietan ba azken minutuetan egin dizkute golak, min asko egin digute gol horiek, baina bueno, esate zutenan bezala ba nik uste lehen garaipena iristean ba bueno, besteak ere atzetik etorriko dira.